Baztango udal gobernu taldea osatzen duten, EH Bildu eta Ezkerrako bortz zinegotziak salatu ditu Palacio de Aroztegia lantegiak, ekainean Komantxek egindako protestarako argindarra uzteagatik. Izan ere ekainean Aroztegiako Komantxeak izeneko herri mugimenduak kanpaldi egin zuen Elizondoko plazan, Lekarozen egin nahi dituzten 328 etxebizitza, golf zelaia eta hotelaren proiektuan geldiaraztea eskatzeko. Gaur goizean salaketa publiko egin dute Baztango gobernu taldeko hautetsiek Iruñeko Kondestable jauregian eta adierazi dute plaza eta argindarra herritar ororen eskura egoten dela ekitaldi desberdinak burutzeko. Palacio de Aroztegiak Baztango udal gobernuaren kontrako jazarpen judizialean, pertsekuzio judizialean, urrats berria eman du. Oraingoan, tokiko gobernu batzordea osatzen duten EH Bildu eta Ezkerrako bortz hautetsien kontra prebarikazio eta diru publikoaren erabilera makurragatik salaketa paratuz. Zergatik, eriaroaren ekainaren hasieran Elizondoko plaza Aroztegiako Komantxei Aroztegiako proiektu urbanistikoaren kontrako kanpaldia egiteko ustegatik eta hortarako argia emategatik. Baztandar guziek dakiten bezala, Baztango udalak tokiko gobernu batzordearen erabakien bidez, plaza eta plazako argia zernai ekitaldi eta hitzordutarako uzten du. Negu sasoian igandearekin egiten diren dantzaldietarako, bigarren eskuko azoketarako, artisauen feritarako, orai berriki esne sektorearen egoera salatzeko, egintzen manifestazio akaberako ekitaldirako, Baztango Blues elkartearen kontzertuetarako, erlijio evangelistako fededunen bilkuretarako, errege kabalgatarako, Elizondoko herriari bestetarako, eta bistan denez, Aroztegiako proiektu urbanistikoaren sustatzaileek proiektuaren aldeko herritarrek plazan zerbait egin nahiko balute, baimena izanen lukete. Izan ere, herritar ororen, herritar guztien esku jartzen ditugu espazio eta plaza publikoak, bereizketarik gabe. Joseba Otondo alkateak gogorarazi du ez dela udal ordezkariek jasotzen duten lehen salaketa. Oreko salaketa enpresak Baztango ordezkari instituzionalen kontra abiatu duen jazarpen edo pertsekuzio judizialaren pausu berria da. Hasteko Garbin Eliztegi lehenagoko legealdiko alkatearen kontra pelotazo urbanistiko errategatik salaketa paratu zuten. Ondotik, oraiko alkatearen eta Elizegiren kontra prebarikazio salaketa eta azkena tokiko gobernu batzordeko EH Bildu eta Ezkerrako bortz hautetxien kontrakoa. Euskal Herria Bildu eta Ezkerrako parlamentarien babesarekin egindako agerraldian, Baztango alkateak adierazi du botere ekonomikotik at dauden instituzio publikoak defenditzen segituko dutela. Palacio de Aroztegiak bere interes ekonomikoetarat makurtzen diren ordezkariak eta instituzioak nahi ditu. Baina baztandarrak eta biztanda gu botere ekonomikoetatik independenteak gara. Eta botere ekonomikoetatik independenteak diren instituzioak nahi eta defenditzen ditugu. Instituzio publikoak herritarrek emandako legitimitate demokratikoan oinarritu behar dira. Palacio de Aroztegiak garbi izan behar du botere ekonomikoak ez dituela herritarren ordezkariak diren hautetsiak menpean hartzen da. Eta ez gaituztela menpean hartuko. Akaso Palacio de Aroztegiak eman behar aldu baztandarrek plaza erabiltzeko baimena? Akaso Palacio de Aroztegiak plazan musika izateko argiaren erabilera arautuko du? Hemen gaudenok, udalaren autonomia eta hirigintza eskumenen alde eta bistan dena, herritarren behar eta adierazpenerako espazio eta plaza irekien alde jarraituko dugu lanean. Nahi duen edo eskatzen duen edozein baztandarrek erabiltzeko aukera izan dezan. Horregatik salatu gaituzte eta horregatik salaketa hemen plazaratzen dugu. Baztango alkateak azaldu du salaketaren ondotik epaileak deklaratzera deitzeko bidean direla, prebarikazioa eta erabilera desegokia egozten diete hautetsiei.